eraikiz, horixe da Herri Urratsen 53. edizioaren leloa. Ipar Euskal Herriko ikastoren aldeko besta handia maiatzak 10ean ospatuko da Senperen. Lizeo berria eraikitzeko helburuarekin, hau Donapaleun egongo da. Radio Kultura internet bidezko irratiak 20 urte bete ditu eta bere urte mugaren karietara euskaraz zein frantsesez diren ipuin kutxa bat kaleratu du. Urte luze hauetan proiektuak bizi izandako garapenaz arituko gara beraiekin. Arratsaldeon ikusentzuleok, jarraian emango izkizue guxetasun guztia, baina lehenik Donibane Loitzunera joko dugu, EHek baik bertan elkarretaratzea egin baitu eskuin muturraren aurrean, harresi eta alternatiba direla aldarrikatzeko. Ez galdu! EH baik deituta 300 lagunetik gora bildu dira Donibane Loitzunen eskuin muturraren aintzinean harresi direla erakusteko. Egin genuen beste bat edo Arstejenen etxean, beraz segipen bat da eta izanen dira beste batzuk, ekintz beste batzuk beste egietan. Ekologia, migrazioa, feminismoa, sexu aniztasuna, nazioa, hizkuntza eta nortasuna izan dituzte aipagai. Baita martxoko udal hauteskundeetan eskuin muturra zerrendetan sartu ez dadin deia zabaldu ere. Deia publikoki izan dira, miahitzen izanen da beste bat Maide Jajostegi izan den gizon batekin, beraz badakigu izanen diren Baionan ere zerrendak, eskuin muturreko zerrendak, beraz bai gurentzat behia da eta kasu egin behar dugu horrekin, beraz bai usatzen dugu diegu beste hautagai eta zerrendei kasu egitea horrekin eta ez onartzea hori dena, ez aliantzarik, ez zerrendan sartzerik. Baina muga eta arresia bakarrik ez. Importantea da erakustea ere badela alternatiba bat eta gugirera, EH bai alternatiba. Eskuin muturreko ideiak ezagutzen ditugu, baina importantea da behiz eta behiz errepikatzea. Eta alternatiba hori beren kasa edo gehiagorekin eraikiko ote den. Behar ba, bai, izanen dira alientzak, baina gure balorreekin beti eta gorri lehoak izanen dira. Adibidez, egen eta jokonket kontra izaitea, leho gorria izanen da bai. Eta zentzu honetan lanean jarraituko dute datozen hilabetetan ere. Uno. Radio Kulturako hemen Asparneko estudioetan gira, gure estudio nagusiak, gero Baionan ere baditugu eta Radio Kulturak aurten 20 urte betetzen ditu eta bide hori segitu dut hastapenetik. Kultura da gure ardatz nagusia, ez da bakarra, baina nagusia. Proiektu ugari badira eta hori da dugun santza hemen Euskal Herrian, pertsona interesgarri parrasta bat gauza initz kontatzeko dituztenak. Eta guk normalean denbora hartzen dugu pertsonarekin solastatzeko. Gure lana gaitzena errango dugu da gero material hori, elkarrizketa hori gure estudiora ekarri eta editatzea, montatzea. Kalkulatu dugu 15 minutako podcast batendako 5 oren lan egiten dugula editatzen. 20 urte hauetan asko izan dira internet bidezko irrati honek gainditu behar izan dituen oztopoak, baina egoera ekonomikoa izan da arazo nagusia. Gure diru iturri importante bat ere da diru laguntza publikoak. Eta hor, urtez urte bada olako buru hauste bat. Proiektua initzetan parte hartu dugu, baina urtero da bataila bat, erakustea zendako balio duen zein den radiokulturaren tokia. Olako proiektuekin ezin duzu sekulan epe luzeko aurre ikuspen bat egiten al. Ez dakizu, nik ez dakit hemendik 5 urtetarat radiokultura existituko den oino. Eta bai, bada olako Damoklesen espata gure gainean, baina bataiatu behar da eta sinestarazi podere publikoei gure proiektuak baduela zentzua.
Oztopoak oztopo radiokulturak aintzin urrats handiak eman ditu urte luze hauetan. Eta horiek guztiak ospatzeko programazioan aldaketa batzuk egiteaz gain, dispositibo aintzindari bat sortu du. Gauraso batzuk esan dugu, hori modan dira ipuin kutsak, aurrak entzuten dituzte horrelako tresna batzu, ipuinak, gozoki, etxean, autoan, kanpoan, eta beste, eta bakarrik existitzen dira gazteleraz, baina euskaraz ez dira existitzen, eta erran dugu zergatik ez guk lehen euskarazko ipuin kutsa ekoiztu eta orkestu. Eta hori, sekatu egin dugu, pixka bat, azkenean aurkitu dugu hau. Ipuin kutsa 25 eta 30 euro artean lor daiteke irratiko lokaletan eta baita Eloazo webgunearen bidez ere. Erakutsi dugun aur desberdineri begiak irekitzen dituzte eta irripartzeu eta uste dut dela hori gaur egun badakigu aurrak pasatzen dutela denbora initz pantailen aintzinean, hor beste gauza bat da. Proiektuaren etorkizunari begira. Nahiko nuke gaur egun dugun sare hori eta giro hori, zenta gure artean izigarri ongi konpontzen gira, eta mantentzea eta hori garatzea. Zenta radiokultura inguruan diren laguntzaile horiek guztiak idei parrasta bat ekartzen dituzte, freskotasuna, eta gure abantaila da struktura tipia izanki, idei berri bat etortzen delarik, berehala garatzen dugula. Radiokulturak bere 20 urteak ospatzeko ekitaldi berezia antolatu zuen iragan asteburuan Azparneko Xemimi ostatuan. Bertan urte luze hauetako lorpenak ospatzeko aukera izan zuten giro alaitsuan. Geroa eraikiz lelopean, Herri-Urratsen 53. edizioa maiatzaren 10ean ospatuko da, hauxe da leloa, eta hementxe, beti bezala, Hortzango errekan, senpereko aintziraren inguruan, eta aldi honetako irabaziekin, Liseo berria eraikiko dute Donapaleon izan ere, Baionako Bernat Etxepare liseoa betea da, txikiegia gelditu da, eta orain ikastegi berria altxatu behar dute, Basenafarroa, Siberua eta Azparne aldeko 180 ikasle hartzeko sedearekin. Seaskaren inguruan, 7 milioi euroko inbertsioa eginen dute. Indugu prozesu luze bat, nolako liseoak nahi genituen geroan, ze egiteko, eta hori landuta aztertu ditugu kokapen posible diferenteak, eta jazko ekainean erabaki zen, beraz, Donapaleun eitea liseoa, alde batetik kokapena bera ona delako, kirolguneak eta kokapena eta lur eremua bera egokiak zirelako, eta bestetik ere aukera ematen zigulako, orain Baionako liseoa urgunen duten familien gana hurbiltzeko. Beraz, gauza guziek bezala baitu gauza batzu pixkat galduko ditugu, baina pentsatzen dugu beste anitza irabaziko ditugula. Eta maiatzaren 10 arte, Herri-Urratsen inguruan hainbat ekimen, zozketa, webgunean, jantzi salmenta, eta Durangoko azokan, vinilo berezia salgai, edizio mugatua Herri-Urratsen kantu guziak biltzen dituen diskoa, eta kontuz, 1000 ale besterik ez baitituzte argitaratuko. Eta ikusentzuleok Herri-Urratsen kantu honekin amaituko dugu gaurko saioa. 2019 urtekoa diska berezi horretan topatuko duzuen kantuetako bat hain zuzen ere. ETS taldeak Bernat Etxepare liseoan grabatutako bideoa. Aurtengoa Donapaleukoa eraikitzeko izanen da, laster beraz, bertan antzeko irudiak ikusiko ditugu. Ikusentzuleok bihar itzuliko gara, izan ongi!